Bai, tituloa zeatik pentsatu nuen batez ere ez dut aipatuko, baino ez dut aztertu, baino globaltasunaren errebindikazioa da tituloa. Bat bitan bat ezean esan nahi du, umea bat dela. Bitan, zergatik bitan, motrizitatea eta hizkuntza jorratuko ditu dalako, baino jorran ezakean baita ere afektibidadea edo beste hainbat garapenaren hainbat arlo. Orduan esango nukean bat hirutan edo bat lautan edo bat bostetan edo hainbat arlotan. Bietan bat edo hiruetan bat edo lauetan bat, ze azken batean danetan ume bera dela olako. Globaltasunaren rebindikazio bada, ze bada joera bat, bai ebaluaketan, bai praktikan gauzak gero esango dudan bezala, zatikatzeko joera badago. Eta hori da rebindikazio txiki bat, guzietan beti dagoela aurbera, hori da pixka bat tituloaren esanahia. Eta guazen orain motrizitatearekin, horregin hasiko naiz eta gero hizkuntzarekin jarraituko dut. Ez da nire asmoa motrizitate, ondo entzuten da? Bai? Ez da nire asmoa motrizitatearen garapenaren kronologiari buruz aritzea. Horretarako, Picker Lotzi Institutuko ikerketa aberatsak gomendatzen dizkizuet, badago bertan zer ikasi eta zer sakondu eta. Nire asmoa garapena beste ikuspuntu batetik jorratzea da, motrizitatearen garapena bai, baina saiatuko naiz aurraren barruko bizipenen ikuspegitik aztertzea. Harremana eta gorputza ona nire ikuspegiaren ardatz nagusiak. Lehenengoa, hemen asmatzen dudan, bai, ez dakit irakurtzen dan, lehenengoa motrizitatea mezu. Bizitzari erreparatzen badiogu, nahiko bitxia izaten da gizakume jaio berriek topatzen dutena. Tresneria material sofistikatuaz gainera, osasun profesionalez eta senitartekoz osatutako kuskusero kuadrilla xelebre batekin egiten dute topo. Jaio berriek, gehienetan, janskera zaratago kuadrillaren jarrera izaten da deigarria, batzuen urduritasuna besteen aurpegira xelebreak, hitzak, hitzerdiak, izerdiak, egonezinak eta moda-modako bideomania, gizonezkoena batez ere. Baina bada zerbait guztia berdintzen dituena, eta da kuskuseatu beharra. Denak adi zeinu bila. Ez edo zeinu ordea, zeinu honen eta txarren bila urduri lehentasuna zeinu txarren bilaketak duela edonola ere. Profesionalen eta seiniden jokabidea ezberdina izaten da ordea. Profesionalak gorputzaren zeinu edo seinale mediku teknikoen peskizan aritzen dira, aurraren gertukoa galdiz antzera bai, baina guztiz beste erabatera. Afektuek eta emozioek aldatzen dute dena. Hasierako seinale txarren miak eta urduria gainditu eta gero, gorputza afektiboaren zeinu bila hasten dira. Antzaren zeinu bila adibidez. Aurpegiko azpegiak, begiak, buruaren forma, hilea, kolorea, keinuak, eta zeinu horietatik etorriko dira ondorioak. Honakoaren antzadu, halakoarena, beste halakoarena ere bai zertxoait. Horrela egiten dute aur jaio berria bere, etxeko, familiaren leinu eta genealogia bereko eta ez ume arrotz. Bai batzuntzako eta bai bestentzako gorputza motrizitatea barne hasieratik bihurtzen da esanguratsua. Zerbaiten adierazle, zerbaiten seinale edo zeinu. Portaera hoexek osatzen dute hainbestetan aipatzen diren proiekzio famatuak. Bestela nola ulertu, aitaren aldekoek, aitaren antza izugarri atzematea, eta amarenekoek aldiz guztiz amarenak. Eta umea aldiz, bat eta bera, inolako kulpari gabe, bi zuhaitz genealogikoren arteko sokatiraren erdi-erdian harrapatuta. Kronologiaren kezkak etorriko dira, bai, buruan noiz jasoko duen, noiz eseri, noiz katamarka, noiz zutik. Baina kezka hori baino lehenagokoa dute motrizitatearen esan nahia edo kodea ulertu nahia, kodigoa. Gorputza, motrizitatea barne,
harremanetarako baliabide bihurtzea dute gurasoek bere eginkizunik nagusiena eta urgentena. Nola jokatu jakin beharra daukate, hil ala bizikoa bihurtzen zaie gorputzaren hizkuntza ulertzea. Haragia diotze benetako gorputza da, gorputza abstraktoa da, haragia. Hitz eta kode bihurtzea, bestela nola asmatu urgentzietara eraman ala ez, aurra goze den ala, belarritako minez den, ala logure den. Zorionez, eguneroko harremanen jarraitutasunaren poderioz, gero eta ezagunagoa eta irakurgarriagoa bihurtzen da motrizitatea eta gorputza. Eta hasierako zalantzak eta beldurrak usatua hala, eta bere burua ziurrago gurasoek aurraz gozatzeko moduan izango dira. Parado handi baten aurrean gaude beraz. Giza garapenean hasieran motrizitatearen dimensiori garrantzitsuenak ez du zerikusirik ez kronologiarekin, ez trebeziarekin. Garrantzitsuena dimensio tonikoa da, gero aipatuko dizkizute hurrengo hizlariek, komunikazio balio duena, motrizitatearen komunikazio balio duena, motrizitatearen mezu balioa eta kode balioa. Hasieran ez dauka inbestrenako garrantzirik aurraren mugimenduen trebetasunak. Hurbilekoak ez dute zertan entrenatzen hasi, ez motrizitatea lantzen, ez trebatzen. Bere lehentasuna, aurraren komunikatzeko desioa eta grina gehitzea da, bizipoza areagotzea. Hori baita aurrek beraien gandik gehien espero dutena, subjektu, mintzaide edo harremankide privilegiatu sentitzea. Eta ez, trebatu edo ezi beharreko objektu edo eskolakide. Aurre eskola dira, beraz eskolakide ikasle dira. Instituzionalki ikasleak dira hilabeteekin. Bigarren atala aurra espabilatzen intentziozko jarduna. Aurra lehen egunak eta asteak pasa ala, berehala konturatuko da gurasoengan duen eragin izugarriaz eta une batetik aurrera nahikoa goiz berak baliatuko du bere gorputza intentzio osoz. Nola, gorputzaren osagarri guztiak mezu gisa baliatuz, besoak, negarrak, irribarreak, begiradak, gorputza, motrizitatea barne, komunikazioa eta harremana hasieratik daude bere artean txirikordatuta, barne artikulatuta, hirurak bat osotasun edo globaltasun batean. Aurra berehala hasten da konturatzen inguruarengan duen eragin izugarriaz, eta pasibotasunetik aktibotasunera pasako da, gero eta intentzio handiago jokatuz, eta bere mezuak gero eta garbiagoak diren heinean, hobeto ulertuko dituzte bere beharrak ingurukoek. Halaxe beteko dute lehen urtea. Garapenean aurrerapen handiak eginez, baina batez ere elkarrekin komunikatzearen eta elkar ulertzearen gozamenez eta plazerrez, eta sarritan aipatuko dut gozamenez eta plazerrez. Plazerrik gabe, gozamenik gabe, ez dago garapen honik egiterik. Hitzaldiaren bigarren partean gehiago sakonduko dut hau. Hirugarren atala, autonomia bidean motrizitatean protagonista. Jaiotzaz geroztik ari da aurra motrizitateari esker autonomia bidean etengabe aurrera egiten, baina bigarren urtearen bueltan emango ditu urratsik nabarmenenak. Oinarrian 3 indar bektore sendo eta norabide berekoak. Lehenengoa neurogarapena bera, biologikoki aurra gero eta helduago bihurtzen duena, mielinizazioa eta bar. Bigarren indar bektorea, aurraren psikismoa. Batetik, vertikaltasuna lortzeko eta azteko grina eta irrika. Psikomotrizistek askotan aipatzen dute vertikaltasunaren grina hori. Eta bestetik, kalitatezko harremani esker, aurrak bere buruan irabazi duen konfiantza eta algustiduntasun sentipena. Hirugarren indar bektorea,
ingurukoen testigantza arroa eta sustatzailea. Lehendik hasia bazen ere, hemendik aurrera emango ditu pauso nabarmenenak autonomia bidean motrizitatearen eskutik. Ikusiko da, zutik, ibili, joan, bota, hartu, jauzi, hor badago, garapena azkar doa. Aurra, konfiantzaz bapo, ahal guztiduntasun edo omnipotentziaren barne sentimentua plazaratzen hasiko da. Autonomia estreinatu berriaren estigosoa probatzen hasiko da, pozkarioz, baino baita zalantzati ere, bere eskutan bai dago hemendik aurrera hainbat erabaki hartzea eta aukeratzea. Mielinizazioa biologiak bideratzen diona, ja, motrizitatea voluntarioa da. Bere motrizitatea hobetu ala, gero eta alguztidunago sentituko du bere burua, ingurukoak gero eta kinka larriagoetara bultzaz. Denbora gutxian, gero eta trebeagoa sentituko du bere gorputza eta bere ahalmen berriak plazaratzen saiatuko da. Espazio berriak esploratu eta miatuko ditu, horizontalak eta vertikalak, objektu berriak, kausalidade berriak, fisikaren logika berriak. Banatzearen edo separatzearen edo urruntzearen geografia berriak ere deskubrituko ditu. Metrikarekin eta mapa arrazionalekin baino, emozioekin zerikusi dutenak geografia berri hauek, separazioarenak, urruntzearenak, urrunketaren, liluraren eta espantuarekin hain zuzen ere biak. Motrizitatea eskura, esplorazio eta azaina berrien egile sentituko da, bere autoestimuaren auspoa lehertzeko zorian jartzeraino. Aurrak bere kabuz jokatu nahiko du, berea defendituko du eta berarentzat nahiko ditu guztiak, bereak izan ala ez. Are gehiago, zer den berea eta zer besterena, oraindik ere kognitibogi ondo bereizten ez duenez, ezin du bereizti, garbi duen bakarra zera da, bere gogoa, zer da neurea, gogokoa dudan guztia eta kitxo. Hori da, bere kognizioak esaten diona eta bere gogoak. Eta oraingo honetan, lehen ez bezala, motrizitatea dela medio bere gogoa betetzeko gauza izango da. Hartu eta kitxo, edo bestela hortzak erakutsi. Bere ustezko alguztiduntasunaren aparretan noski. Aukeratzeko aukeraren kudeaketa. Baina bizitzan aukera bakarra baino gehiago dagoenen bezalaxe, gure aurrek ere, ezinbesteko zalantzei egin beharko diete aurre eta aukera berriak kudeatzen ikasi. Orain aukeran dute, joan ala ez joan, etorri ala ez etorri, bota ala ez bota, jaso ala ez jaso, jantzi ala ez jantzi, kaka egin ala ez egin, aurrera xeago. Aukera bai, baina umea sano badago, erabakiak beti bere aldea hartuko ditu. Besteen etxipen eta desesperazioz. Helduen ordura arteko arrotasunak eta bozkarioak, ingurukoenak, txaloak eta bibak, laister baino lehen pazientziaren amildegiaren ertzetan hasiko dira paseatzen behin baino gehiagotan, aurrek bere desioak inposatzeko baliatuko baitute motrizitatea. Ez dezagun ahaztu, adin hauetan aurrek berehala betena izaten dutela gogokoa duten guztia eta horrek ez duela zer ikusirik ez kasketekin eta ez gaiztakeriekin garapenaren legea da. Are gehiago, psikikoki ondo daudenaren seinale garbia izaten da, latoso izan baldin bada ere, berak ere lege hirukoitz unibertsal baten menpe bai daude. Lehenengo legea da, zer nahi dudan dena nahi dut. Dena. Gogoko dan guztia. Bigarren legea da, dena da nirea. Kognitibogi, gogoak agintzen duena da, zer da neria, dana da neria. Eta hirugarren legea, gainera, orain bertan nahi dut. Orain, ez gero orain. Beraz, hiru lege absolutuak. Jon Etxaideren aspaldiko liburuan, ez bezala, berak gorrotoa lege idatzi zuen, oraingo honetan gogoa da lege.
gogoa lege, eta baliabidea instrumentua motrizitatea. Aurrak gogoa badu, eta gogoa betetzeko baliabidea ere bai, zer egingo du ba? Gogoa betetzen saiatu noski, sano badago behintzat berriro diot. Animalego lan psikikoa aurrek aurrean dutena. Nola kudeatu hain muturrekoak eta kontrakoak diren bi errealitate. Batetik bere neurririk gabeko barne gogoa, eta bestetik kontra egiten dion, kanpotik kontra egiten dion errealitate fisikoa eta psikikoa. Gurasoak, hezitzaileak eta bar. Hemendik aurrera, motrizitatea ez da jada helduen bozkarioaren eta miresmenaren sortzaile hutsa izango. Hemendik aurrera motrizitatea desioak eta gogoak betetzeko baliabide harrigarria bihurtuko da aurrarentzat, baina une beretik hasiko da konturatzen baita ere, beste batzuekin egingo duela topo eta talka. Jostailua hartzerakoan, aizpari edo nebari jostailua kentzerakoan, oinez urruntzerakoan, ez obeditzerakoan. Motrizitateak etapa honetan, helburu sasi pedagogiko ez haratago, trebakuntza, kontrola, motrizitatexea, larria eta bar, baditu nire ustez askoz ere zeregin nobleagoak eta premiazkoagoak. Eta helduok zeregin horietan lagundu behar genieke aurrei, motrizitate libreko aukerak eskeniaz. Zeregin noble eta premiazkoak honako hauek lirateke. Bat, aurrak jainko txiki jasanezinak ez bihurtzea. Bi, motrizitate librea dela medio bere buruan ziurtasuna, harmonia eta konfiantza irabaztea eta sendotzea. Hiru, bere motrizitatearen eta autonomiaren muga fisikoak probatzea, sentitzea eta onartzen hastea. Bere argustiduntasunaren muga jartzeko. Lau, gizarremanen mugak eta nondik norakoak aurkitzea. Bost, errealitate fisikoaren legeak deskubritzea. Denbora, espazioa, kausalitatea, kognizioa. Eta sei, norbere gogoa kostala kosta betetzeak, batzuetan lekartzakeen arriskuaz eta galeraz konturatzea. Gogoaren legeak baino, gogoaren gehiegikeriak ekarli ez eizkioke arriskuak. Gogoa ezinbesteko indarra dugu bizitzan, baina gogoaren gehiegikeriaren urna hasiek murgil eta ito gaitzakete gure gogoaren menpe kateatuta morroi geratzeraino. Ona gehiegikeriaren arrisku batzuk. Bat, galtzen ateratzea. Esaera zarragala dio, dena nahi duena beti galtzaile. Bi, frustrazio sentipena nagusitzea. Hirugarren, besten maitasuna galtzea, aprezioa galtzea. Lau, kideek baztertzea, eta bost, nor bere buruan konfiantza galtzea. Gogoa lege honen gehiegikeria da arazoa eta ez legea bera. Gogoak pizten eta ahalbidetzen dizkio aurrari, hazteko eta aurrera jotzeko behar diren indarra eta bizipoza. Legearen gehiegikeria da arazo, aurra bera lehen biktima bihurtzeraino. Eta heldu hori dagokigu gogoaren legea kudeatzen laguntzea, geroko bilakaeraren giltza eta kakoa norbere gogoa kudeatzen jakitean baidatza. Kudeatu diot eta ez kontrolatu. Hain modan dagoen konzeptua, gogoak kontrolatu imierda. Ez kudeatzen jakite. Askotze konzeptu malgoagoa, irekiagoa, sortzaileagoa eta plastikoagoa da. Lege honen gehiegikeria, heldu ongan sor dezakeen amorruaz haratago, ez da ataka gozoa umeentzako. Aur jainko txiki, arro eta handi usteak amorragarriak baino, errukarriak dira funtsean, eta gure haserreaz haratago, gure laguntzaren premia izugarria daukatelakoan nago. Nola uztartu orduan bi gogo hauek,
bata bestea bezain bortitzak. Batetik aurraren gogoa eta bestetik helduen mugak jarri nahiak, bi gogo kontrajarriak. Irmoak biak ere erabat kontrajarriak, baina baita guztiz zilegiak eta errespetagarriak biak ere. Hortxe dago koska nola uztartu. Berriro diot, nire iritziz honek ez dauka zer ikusirik motrizitatearen adiestramentuarekin ez trebatzearekin. Hori baino askoz sakonagoko azpi prozesuak daude jokoan luze jotzen dutenak, urteak eta urteak bizitza osoa esango nuke. Bere motrizitateaz gozatzeko grina ezinbestekoa du aurrak, baina baita helduen mugak ere. Bestek onartuko badute eta lagunak egingo baditu. Korapiloa askatuko bada, helduek hartu beharko dute bere bizkar erantzukizunik nagusiena, aurrek ez baidute bere burua mugatuko. Zertarako, ez dauka inolako zentzurik aurraren gandik alakorik espero izatea. Eta hemen dator, helduen funtzio mugatzailea. Helduei suertatuko zaie, bat, behar beste askatasuna eskaintzea alde batetik, Piker Lotzi ipatu beharra daukat berriro hontan, eta bigarrenik, baina bestetik, funtzio mugatzailea deritzona ere betetzea. Esate erretza da, baina zenbait zailtasun hainbat gurasok funtzio hau betetzeko orduan. Osasun mentalego eta pediatren konsultak 2 urteko aurrez beteta daude, portaera arazoak direla eta. Ostikadak, agresioak, ezezko sistematikoak, aginkadak, gurasoek zer egin ez dakitela laguntza eske 2 urtekin. Haurtzaindegietako eta haur eskolatako profesionalek ere badute haur hauen berri. Baina funtzio mugatzailea ez da mugak jartze hutsa. Bada beste zerbait ere. Begira ume, zure motrizitateak arro nauka. Ez dakizu zenbateraino, baina bada muga bat. Zure buruari edo bestei kalte egitea. Zure desioak betetzen lagunduko dizut, baina beste norbaitentzako edo zure buruarentzako kaltea edo arriskua ekar badezake ezin izango dizut onartu. Hain garrantzizkoa den funtzio honen muina ez da debekua, muga baino. Naiz eta batzuetan muga debeku bihurtu. Garrantzitsua zentzua da esan nahia. Begira ume ez dizut ez debekatu ez kalterik egin nahi, ez zaitut adiestratu nahi, ez da hori nire asmoa. Nire asmoa zuri laguntzea da. Eta horretarako zeure burua mugatzen hasi bitartean behintzat, nik jarriko dizkizut mugak. Zure desioak era helduago batean bete ditzazun. Helburua bere desioa betetzea da, ez muga jartzea, baina era helduago batean. Beranduxeago agian, konpoketaren bitartez agian. Gizartean onartua izan zaitezen, lagunak izan ditzazun, eta helduok pozik eta harro izan gaitzazun. Funtzio mugatzaile honek babesa du oinarri eta helburu, eta ez ohitura edo astura, edo errutina, edo kontrola, edo adistramentuko iztigarra berandu izan baino lehen, mehatxua, berandu baino lehen. Funtzio honek aurra bere mugarik gabeko desioetatik eta arriskuetatik babestea du helburu. Muga famatuen gakoa honetan datza, muga bai, baina zentzu ere bai. Zentzua hitzez adiraztea ezinbestekoa litzateke. Harremana ona bada, aurrak, naiz eta amore eman beharrak grazi handirik eginiz, bat ere ez, maite duen heldu horrengandik zentzuzko hitzak jaso, barneratu eta egunen batean bere egingo ditu. Hitz sinesgarriak direlako hain zuzen ere. Aurrerago, ez du helduen presentziari premiarik izango, arriskuan jar dezakeen bere motrizitatea mugatzeko.
helduek markatutako funtzio mugatzailea barneratzeak eta bizitzaren eskarmentua berak erakutsiko diote epe motzeko frustrazioek, epe luzerako onurak lekarzkiokeela eta merezi lezakeela. Lagun gehiago, helduen onarpena, trebezia berrien lorpena, frustratu behar dago, kirola, entrenatu behar da, gero etorriko dira emaitzak, gero etorriko dira trebeziak, dantza, ikasketa, jokoak. Ikusten duzue epe luzerako sustraiak ipintzen ari garela. Funtzio honek badu ordea baldintza erradikal bat, oinarrizkoa eta ezinbestekoa dena, helduaren sinesgarritasun afektiboa, eguneroko harremanetan lortzen eta sendotzen dena. Sinesgarritasunik ez badu helduak, bere funtzio mugatzailea babesgarritzat baino, agintekeriatzat hartuko du umeak, eta ez du bere ganatuko, ez du bere egingo, agian obeditu bai, beste erremediorik ez duelako, baino barneratu ez. Funtzio mugatzailea ikuspegi honetatik aztertuta beti da malgua eta uneari egokitua. Batzuetan irmoa eta negozia ezina, bestetan negoziagarria, zenbaitetan barkagarria, atzeragarria. Laugarren atala, entzulezan berriro, bai? Ahozko hizkuntza. Bagoaz, aurrerapenean, garapenean aurrera. Bigarren urtean hasiko da baita ere sendotzen bere bizitza osoan erabakigarria izango den beste funtzio nagusi bat, ahozko hizkuntza. Harremanetarako baliabide edo bitarteko nagusi bihurtuko dena. Marrek gehiago garatuko du hau guzti hau. Azkarrena eta eraginkorrena, eta ez bakarrik harremanetarako, baita ezaupide berrietarako, abentura sozial eta kognitibo berrien promes. Motrizitateak duen nagusitasuna eta ia esklusibotasuna galtzen joango da, ahozko hizkuntzaren mesedetan. Giharreriaren ahalguztiduntasunaren ostean, irudimenaren ahalguztiduntasuna etorriko da. Entzun besterik ez dago eta umen fantasiazko pertsonai ahalguztidunen oparotasuna. Eta irudimena esaten duena, kognizioa esaten du, pentsamentua esaten du. Irudimenaren eta pentsamentuaren nagusitasun honetan oinarrituko da hain zuzen ere aurrek hain gogoko dituzten fantasiazko jolas simbolikoak. Motrizitateak noski ezinbesteko osagarri izaten jarraituko du, baina irudimenaren gidaritzapean. Ondo bidean, motrizitatea deskarga hutsezkoa izan ordez, barne koherentzia eta ari narratiboa osoa duen jarduna bihurtuko da. Harremanen, espazioaren eta denboraren antolatzaile eta egituratzaile. Jonek gero botako duen bideo batean hau hobeto ikusiko da. Ze evoluzio egiten den ume batek, deskarga hutsezko motrizitate batetik, motrizitate antolatuko baten bidean. Bide gurutze bat. Bide gurutze honetan datza garapenaren gakorik nagusienetako bat adin hauetan. Nork hartuko du lehentasuna eta nagusitasuna? Deskarga hutsezko motrizitateak, ala hizkuntza bihurtuko da harremanetarako eta ezaupiderako bitartekorik nagusiena. Bat ala bestea, lehenengoak hartzen badu, horti datoz, gehiagizko agresibitate garapenak, kakotxartean hiperaktibitate famatuak eta egonezinak eta oidanak. Motrizitare hutsezkoaren deskargaren gehiagikeriak hizkuntzaren kaltetan. Bidegurutze honetan, inguruko helduen erantzukizuna eta jarrera erabakegarria izango da. Mugak jarri behar zaizkie. Hona hemen, helduen ahotan behin eta berriro errepikatzen den topiko merke eta lelo aspergarrienetariko bat.
badira beste asko ere. Ume eta nerabe askoren arazo larria muga falta baino, mugak jartzen eta aginduak ematen dizkietenen sinesgarritasun falta da. Ume eta nerabe askoren arazo larria muga falta baino, mugak jartzen eta aginduak ematen dizkietenen sinesgarritasun falta da. Motrizitatearen ahal guztiduntasunari uko eginez, hitzari lehentasuna emango badiote, helduen sinesgarritasunean oinarrituta beharko du izan. Helduen aginduak eta mugak bete bai, baino barneratuaz batez ere, mugak bereak eginaz. Helduok ere badugu beraz, gure bide gurutzea, eta askotan, nahi baino gehiagotan, baita gurutze bidea ere. Motrizitatearekiko aineik goazten aho hizkuntzarekin. 13. gizaldian, Federico bigarren enperadoreak, jakintxua bezain sutsua eta krudela zenak, bederatzi hizkuntzaren jabe izanik, omen zuen jakin min handi bat. Zein ote zen gizakiaren berezko hizkuntza. Edo bestera batera esan da, zein ote zen jainkoak gizakiari jaiotzetik txertatutako hizkuntza. Ez zuen agidanez euskeraren berririk, bestela bazeukakeen eta erantzuna, Adan eta Eba euskeraz mintzo bai ziren. Erantzuna lortze aldera, bere lurraldetako 30 bat aur jaio berri bere amen besoetatik kendu eta bere jauregira eraman omen zituen, ondo baino beto zainduko zituzten inudeekin batera. Detailetxo bat salbu, agindu larria eman zien inudeei. Aurra ondo zaindu bai, baina bere lepoa moztea nahi ez bazuten, inudeena, eta bazuten sinisteko motiborik, ezin izango zieten aurrei hitzerdirik ere egin. Logika osoa zuen, hitz egiten espazieten aurrak hizketan hasiko zirenean, konturatuko ziren, zein hizkuntza zen berezkoa, naturala, jainkoak emandakoa. Logika erabatekoa. Ikus ezaguna emaitza izugarria izan zen, 3 urte baino lehen, aur guztiak ziren hilak, hitzerdirik ere egin gabe. Goatzeate hasieran aipatu dela harremana eta gorputza. Historio, nire bizitza profesionalean arrasto handia utzi dizkidaterin bat gertara badira, baina 2 edo aipatuko ditut. Batean, konsulta batean guraso 2 etorri ziren, maila ekonomiko handikoak, oso edukatuak, eta esartu zirenean eseri ziren aurrean, eta umea 3-4 metro atzerago, 4-5 urteko umea zen, ez goratzen, atzeko hormaren kontra pega inda, zurbil, guzkurtuta. Elkar presentatu nuen, eta orduan alako batean umea ze gertatzen da, eta atzera begiratuz den, baina ze edukazio dago mutiko, venga, aurreatu eta saludatu, eta etorri zan umea urduri burua erdimakur, eskuak biak lotuta, eta esan zidan, eta gina izgoratzen, Eduardo naiz, 4 urte ditut, alako talako eskoletara joaten naiz, eta alako talako mailatan nago. Hartu, buelta eman zuen eta korrika berriro paretera bere babeslekura. Gero, ipatuko dut honen ondorioa. Bigarrena zea zen, ume larri bat bazen, 3-4 urtekoa, nire lankide batekin ari zen terapian, eta bere despatxutik atera berria zen umea, eta aitarekin bildu, eta bazijoa zen pasilotek aurrera zehara kalera. Umea ziztu bizian kalera. Itxuraz garai hartan trebezia edo habilidade soziala lantzen ari ziren ikastolan, eta esan azien guraso horiek ere etxean lantzeko. Eta umea aurrik esan gabe eta ez ere aldegitera zijoan, eta orduan aita azarre xamarrean, Mikel, torrena, ze esaten da? Eta umea mutu, larria zen, oso larria zen umea,
eta aitak Nerea zuen terapeutak izena agur Nerea esaten da. Eta umeak alagoa ahots metaliko batekin errepikatu zuen agur Nerea esaten da. Hizkuntzaren balioa. Hainbat zehaztapen terminologiko. Hizkuntza bada, hizketa beste bat eta komunikatzea beste bat. Hizkuntza kode sozial abstraktu bada, oso konplexua, sofistikatua eta arautua gramatiketan dagoena, badugu horren berririk euskararen munduan azken aldi honetan. Hizketa, hizkuntza abstraktuaren gauzatzea da, erabiltzea, hitz egitea, norbere buruarekin bakarrizketan edo beste batekin elkarrizketan. Eta komunikatzea hirugarrena, gizakiari dagokionez elkarri adi egotea da, elkar kontuan hartzea, elkarri hitzez, idatziz edo gorputzez zerbait adiraztea, elkar ulertu nahi izatea eta auskalo sorte handiz baita ulertzea ere. Jonek agian beste dimensiotxo bat emango dizuen, okuturiek esandakoa zeari buruz, komunikazioari buruz. Baina haur txikien esparruan badira 3 komunikazio era nagusi. Bat hitzezkoa ez den komunikazioa, gorputzezkoa esaten zaiona, imintzioak, mimikak, keinuak, posturak. Gero hitza aurreko komunikazioa. Ahozkoa da baina ez dira hitzak. Bokalizazioak, onomatopeiak, emozioaren ahozko adierazpenak, irribarrea, barreak, beste hainbat ahots adierazpen, protohitzak eta bar. Eta 3. komunikazio era da noblena, hitzezko komunikazioa edo idatzizkoa. Berat, hitzezkoa ez dena, gorputz espresioa, hitza aurreko komunikazioa, ahotsezkoa dena, baino ez hitza eta azkenik hitzezkoa. Gerta daiteke, ahozko hizkuntza tutik ere ez ulertzea, baina hala ere elkarrekin komunikatzearen sentipen sakona edukitzea. Gerta daiteke ordea, aho hizkuntza berbera erabiltzea, baina piperrik ere ez komunikatzea. Lehen aipatutako anedotatan bezalaxe. Hizketa komunikazioa eteteko modua bihurtzeraino bi kasuetan. Ume haiek ikasi zuten hizkuntza. Astura, habito eta trebetasun sozial guria guztiak landua zeuzkaten, baina komunikatzeko alferrik suertatzeaz gainera, komunikazioa bera eteteko eta saiesteko ere erabiltzen zuten ikasitako hizkuntza, paradoja harrigarria. Hizkuntza bai, kunplitu dut, nik hitz egiteko gogoa bete dut, baina nire gogoa ez da, banoa. Zuen nahi zuten egingo dut, ikasitako guztia botako dut, baina ez dauka zer ikusirik nire komunikazio gogoarekin. Ikusten paradoja. Ikusiko dugun bezala, kode linguistikoa agian irakatsi liteke, baina komunikatzen ez. Komunikatzeak ez du zer ikusirik irakaskuntzarekin, bai ordea harremanetarako gogoarekin eta harremanetarako gogoa piztu eta zirika egin daiteke, baina irakatsi ez. Eta hau da hain zuzen ere 0-3 adintarteko profesionalen erronka handi bat. Aurren komunikatzeko gogoa eta grina piztea. Gerora, komunikatzeko modurik harrigarriena eta eraginkorrena aho hizkuntza alegia beregana dezaten. Bai, pasadea bat gut. 3. atala, ahozko hizkuntzaren 2. aurrekariak. Soka luzea du ahozko hizkuntzaren bereganatze ibilbideak. Haurdunaldian, soinu asko iristen zaizkio fetuari bai barrutik eta bai kanpotik, baina bada haurdunaldian guztiz berezia den soinu bat eta bakarra. Barrutik eta kanpotik aldi berean entzuten duena, amaren hitza. Batetik amaren hitzak kanpotik iristen zaizkio, amak hitz egiten du, eta kanpotik iristen zaizkio, baina likido amniotikoak filtratuta. Baina aldi berean, amaren hitz berberen vibrazioak gorputzaren barruko aldetik iristen zaizkio, beste hainbat soinurekin batera. Eta hori amaren ahotsarekin bakarrik gertatzen da. Komunikazio aldetik beraz, aurraren eta amaren arteko harremana hitzezkoa barne, jaio aurretikakoa ere bada
eta ez da harritzeko haurdunaldian astetan eta hilabetetan ahots berbera entzutearen poderioz, jaio ostean aurrak, beste hainbat ahotsen artean amarena diskriminatzea eta lehenestea. Alaber aitarena edo eta haurdunaldian inguruan ibili direnena ere. Hizkuntzaren sustraiak, luzeak eta sakonak dira zalantzarik gabe. Hirugarren atala, aho hizkuntza lortze bidean 3 etapa nagusi. Lehenengoa, emozioen komunikazioaren etapa. Hurrengo izlariek jorratuko dute hau ere, emozioaren komunikazioa. Jaiotzaz geroztik hasi eta 3. hilabete inguruan egonkortzen eta sendotzen dena nagusitzen da. Mimikak, begiradak eta lehen bokalizazioak dira baliabide nagusiak garai honetan. Eta emozioek osatzen dute ume eta ingurukoen arteko tertulien gai nagusia. Emozioak dira. Bigarren etapa nahitako edo intentziozko komunikazioaren etapa. Aurra mezuak nahita ugaltzen hasten denekoa. Intentzioa dagakoa. Lehen etzegoen garbi nahitakoa zen ala ez. Aurreko emozioak, nahiak eta gogoak desagertu ez ezik, areagotu eta aberastu egingo dira aurrerantzean, baina hori bai, gero eta intentzio handiagoz. Etapa hau, noiz hasten den garbi ezpadago ere, 8-12 hilabeten artean sendotzen da, eta aldaketa handia adierazten du. Aurra askoz ere aktiboa azaltzen baitzegu komunikazioan, bere subjetotasuna ongi markatuaz eta nabarmenduaz. Jostaketak ere nabarmen dira ugaritzen eta aberasten, etapa honetan, txandakoko jolastxoak, orainzuk, orainik, hartu, neriman, kukuak, amak burua estaltzeak, trona gailurretik gauzak lurrera botatzeak, helduen madarikazioa barne noski, atzez seinalatzeak ere nabarmena dira. Eta 3. etapa, aho hizkuntzazko komunikazioaren etapa noski, aho hizkuntza barneratzeak iraultza handia ekarriko du aurren ibilbidean. 12-15 hilabete inguruan, onomatopeiak eta protoitzak, 18 hilabetetik aurrera gauzatuko litzateke benetako hizketa, ordukoa da hiztegiaren loratzea, eta 2 urterekin 2 hitzez osaturiko esaldiak hasten dira, gero eta aberatsagoak bihurtuko direnak. Gauzak horrela azaltzeak ordea, eta hala izan arren, gezur handi bat ere eskutatzen du. Askotan egiten da, holako bilbide bat, bai motrizitatea, etapak, bat bestean atzetik. Horrela azalduta, balirudike aurraren hizkuntzaren lorpena, edo motrizitatearen lorpena, ibilbide kronologiko, mekaniko eta lerro zuzeneko baten ondorio natural badela. Hizkuntzaren etapak berez goxo-goxo eta ama etorriko balira bezala bata bestearen atzetik. Egiazko garapena ordea guztiz da bestelakoa. Biologian sustraituta noski, ez dago garapenik kalitatezko harremanik gabe. Ez eta harremankideen lankidetza estu bat gabe ere oharkabean egiten dena ia beti. Harremankide privilegiatu ez ari naiz, guraso ez eta senitarteko ez noski, baina baita nola ez ba profesionalez ere. Harremankide hon gurasoen eta profesionalen lan izugarri hau nola barne txirikordatzen eta ehuntzen den azaltzen saiatuko naiz, gehienetan isilgordean geratzen baita, gurasoen zein profesionalen zeregina erabat gutxi esteraino. Eskandalua baita adin txiki hauetan egiten den lana hain utxaltzat jotzea. Laugarren atalak egingo diot. Aurrak hizkuntzaz jabetuko badira ezinbesteko 2 baldintza. Bat, gertuko helduen hitza haragi bihurtu edo gorpuztu, eta 2, aldiz aurren haragia edo gorputza hitz bihurtu. Hitza haragi helduon ikuspegitik. Errepara diezaiogun bizitzari berriro ere. Nola hitz egiten diegu
aur jaio berri eta txikiei. Nolako izaten da helduon hitz egiteko era. Neurri batean behintzat lotsatzeko modukoa. Gizonezkoena batez ere, genero aurreiritziak tartean, noski. Keinu xelebreak, ahots modulazioak, agudoak eta falseteak barne. Are xelebreagoak, hitzak ere ñoñoa baino ñoñoagoak. Irribarreak, Espainiak eta betazalak zartatzeko modukoak. Begiak keinukari begi baino. Lepoko distensioren bat ere larri bili burua gora eta bera. Eskua gorrituta txalo-txaloka. Txantxak-txantxa merezi du bizitzari gertutik erreparatzea. Nola ez gara lotsatuko piperri gulertzen ez duen aur kaskajo kakanarru bati hizketan ari bagatzaizkio. Zergetik tematzen gara hizketan. Zer dela eta tematzen gara bape ulertu ez eta hala ere aurrek hain gogokoa duten hizkera berezi honekin. Helduen pulsio bada, gogo bat, barne bulkada bat zorionekoa. Aurrak humanizatuko badira ezinbestekoa dena eta zerbait izatekotan benetakoa dena. Barne erraietatik eraginda hitza haragi bihurtzen duena. Izan ere, aurra benetan eta serio hartzeak zera esan nahi du. Aurra harremankide privilegiatutzat hartuta, zaintzeaz gainera, nola edo ala berarekin komunikatzean nahi dugula, besterik gabe. Gaztelaniaz, gratuitamente esaten da, besterik gabe, komunikatzea. Beraren gana iritsi nahi dugula, bere kontuak entzuteko irrikan gaudela, eta horretarako edozein traturen edo konponketaren bat egiteko pres gaudela, jakinduria inkontzientea baliatuz. Begira ume, ni helduen naiz eta nire komunikatzeko tresnarik preziatuena hitza da, eta hitz egingo dizut, barru-barrutik ateratzen zaidalako. Baina arraioa ez duzu piperrik ere ulertzen. Dena den ondotxo dakit zuk ulertzen duzun hizkera emozioarena dela, eta hitzak ulertzen ez dituzunez nire gorputza ere baliatuko dut, hizkuntza gisa ikusten banaute lotxagorrituko banaiz ere. Berriro diot, bizitzaren jakinduri inkonzienteaz ari naiz, baina zientziak ere arrazoi ematen digu. Jakin, bai baitakigu orain, haur txikiek ez dutela hitzen esan nahia ulertzen. Bai ordea, hitzen emozioa, dirdira, vibrazioa eta emozioa dela mezua eta semantika, eta ez hitzaren esan nahi propioa. Baina hitzak ulertu ezean, nola adierazi aurrei sentitzen dugun emozioa. Hitzen esaian esan nahia ulertzen ez badute, zergaitik jarraitu hitzak erabiltzen. Zer bihurtzen ditu ulergarri gure hitzak. Garbi dago, emozioz blaitutako gure tonizidadeak, ahots tonuak, posturek, aurpegierak, keinuek, begiradek, erritmoek, denak emozioz blai. Berehala konturatzen gara gure emozioa dela aurre jasotzen eta ulertzen dutena, eta gutako edonor daki ondo baino beto zer nolako barne satisfazioa sentitzen dugun helduok, aurrek ulertzen kakotxartean eta ezagutzen gaituztenaren sensazioa bizi dugunean, behin eta berriro harremanari berrekiteko irrikaz. Kontuz ez naiz emozio politez, xamurrez eta ingerutarrez bakarrigari. Haur txikiekin dabilenak bai baitaki guztiz kontrako eta beste muturreko emozioak eta sentimentu bortitz askoak ere sortarazten dizkigutela ditxosozko kakanarro hauek. Eta gure barrentasunik klandestinoenean isilpean gordena izaten ditugula, naiz eta erruduntasunaren arraren ozkadak ebita ezinak diren. Ara komunikazioaren eta humanizazioaren paradoxa. Aurrek hitzezko hizkuntza piperrik ulertu ez, eta hala ere komunikazio sakonaren bizipena bizi. Onerako, ala txarrerako, ze emozio gaiztuak ere bizi dituzte.
Heldu honitza haragi bihurtzearen poderioz, gorputz bihurtzen dugu gure hitza, gure emozioa. Honela zioen iaz Angel Lertxundik berrian. Hizkuntza gorputz bat baita, arnasa du, sentitu egiten du, ikusi eta entzun, jan, obratu, komunean dionik, obratu, sufritu, gozatu, maitatu. Benito Lertxundik azken diskan zera dio, zer litzateke mia bihotzi gabe. Nere ustez, mia zari denean testu ingoraetik, zer litzateke hitza, zer litzateke hizkuntza bihotzi gabe. Ona profesionalen zeregina sakoni bada sakonena, aurrarekin komunikatzen direnaren sentipena baliatuta, aurrengan komunikatzeko grina, irrika, gogoa, gozamena eta bizipoza piztea. Dena den esan dezadan bidenabar, ez naiztela inondik ereari gaur egun hain modan dauden gorputz espresio teknikei buruz. Hitza ez da haragi bihurtzen tekniken ikastearekin, barrutik ateratzen bada. Tonizidadea irribarrea, keinuak, bokalizazioak berez aterako dira benetakoa badira. Eta horrek txikiene batez ere nerabeek bezalaxe gure adierazpenen benetakotasuna nabarituko dutera. Ez du esan nahi, benetakotasunaren lur jori honen gainean teknikak ere txertagarriak ez direnik. Are gehiago, profesionaltasunaren aldetik guztiz beharrezkotzat jotzen ditut. Eta alde honetatik, Pikler Lotziren ikuspegia erreferente guztiz saietxe zina dela esango nuke. Haur txikiekin lan egiten duzuenen profesioa horregatik da hain konplexua eta aberatsa. Ze nola bizi benetako emozioa zuen aurrak ez badira. Profesionalak izaki nola uztartu espontaneidadea eta profesionaltasuna. Nola benetakotasuna eta betebeharra, emozioen hurbiltasuna eta urruntasuna, gorputzen hurbiltasuna eta urruntasuna. Hemen ez dago ez pedagogiarik, ez hezkuntzarik, ez hiperestimulazio programarik eta are gutxiago irakaskuntza edo eskolarik. Hemen harremanetarako gogoaren misterioa dago. Hizkuntza ulertu gabe, elkar ulertzearen misterioa eta jokoan aurren humanizazioa dago jokoan. Orain, umeen ikuspegitik. Bere haragia ez dute hitz egiten oraindik. Euren gorputza, euren haragia nola hitz bihurtu. Helduen hitza haragi edo gorputz bihurtzeari eskerrak, bueltan aurren haragia hitz bihurtzen dugu. Hitzaldiaren lehen partean ikusi dugu aurra berehala hasten dela konturatzen, edo zer egiten duela ere, bere ingurukoen arreta berezia lortzen duela, eta bere beharrak azkar betetzen direla. Ez du hitz egiten, baina hala ere, gero eta azkarrago eta hobeto ulertzen diote. Aurrak, bere gorputz jardunaren garrantziaz eta eraginkortasunaz jabeturik, gero eta intentzio handiagoarekin hasten dira maina guztiak erabiltzen. Intentzioz. Negar mainatiak, bokalizazioak, irribarretxo lausengariak, garrasitxoak, eskuetan kadantzak, denak ingurukoak bere esanetara jar daitezen. Ingurukoak haurtxoaren maleziaz, pikardiaz eta lausenguez miretxita eta liluratuta aurraren intenzionalidadea eta protagonismoa bultzatuko dute, bere sujetotasuna areta gehiago aintzat hartuaz. Irudika dezagun hitz egiten ez dakien balizko aurra bere buruarekin hizketan, nahi dudana lortzeaz gainera liluratuta dauzkat. Segi dezadan horrela. Ez dago jakiterik nola, baina ulertu behintzat ondo ulertzen haute. Ona hemen hilabete gutxiko aurraren subjetibotasuna, bizipoza eta buru argitasuna. Mundura zabalik eta mundu osoa adurra dariola bere menera. Lehen ere esana dugu, gorputzezko kode pribatu bat hasiko da sortzen, gero eta aberatsagoa, elkar ondo ezagutzen dutenaren seinale,
Aurrari eta gurasoei oinarrizko segurtasun sentipena eta konfiantza emango diona. Hala lioke aurreko aurrak, hizketan jakin ez eta hala ere ulertu egiten haute, ni baini, bi bani. Gurasoek aldiz, gu baigu. Aurrak ez du ezertxore hitz egiten, ez ulertzen, baina zein ondo ulertzen dugun elkar. Bi bau. Eta danak arro eta pozik, eta hausek dira geroko narzisismo edo autoestimoaren sakon-sakoneko zuztar nagusiak. Honetan datza aurren autoestimoa eta konfiantza, eta ez sasi teknikatan, sasi txaloetan, oso ondo ezin artifizialago asaleko eta ñoñoetan. Konfiantza bizi egiten dute horrek. Une oro, helduei esker ondo egokitutako ingurunea apurka bereganatuaz eta gaindituaz, helduen begirada eta testigantza arro eta diskretupean. Eta sortutako kode pribatu bakoitza joango da aberasten, amarekin, aitarekin, anai-arrebakin eta baita profesionalekin ere. Baldago paraosa handia horik. Aurrak itzerdirik ez eta ingurukoak txoratuta. Guztiz sinetxita aurraren izjarioaz, kode pribatuaren miraria. Prozesu aberats eta konplexu honetan, helduei esker, harremanetarako gozamena, plazerra eta bizipoza nagusituko da, eta horrek bultzatuko du aurra gero eta aurreago jaun nahi izatera. Atzean galdutakoek ez baitituzte gerokoagoak igualatzen. Jarri ezagun asmatzen dudan, bideo YouTubeen dagoazue, handitu patu nuen, eta ikustezue, bi anaien arteko, anaia direla uste du bikiak, kode pribatu bat. Ze ikusiko dugu, hitzezkoa ez den, ahozkoa ez den komunikazioa, keinua, posturak eta bar, eta bi, ahozko komunikazioa, baina hitzezkoa ez den oraindik. Luze jotzen du tertuliak, Celebreatzea da, beste guztiok guztiz analfabetoa garela horretan, Kode pribatua da, beste inork ez du ulertzen. Bere onerako, baina bere kaltetarako ere bai, ze ezin dute sozializatu hori bere artean bai, eta gauza bera geratzen da, marekin, aitarekin, amonarekin, profesionalekin eta bar. Beraz, urrengo pausoa izango da, kode bat bai, baina soziala. Guztiek ulertzeko modukoa, baina bien bitartean ikusten zelako gozamena, komunikazioaren gozamena, bestearen gana zabaltzeko gogoa, eta gero Marrek askotan aipatuko du, hemen azaltzen dena da, txandakatzea. Nola errespetatzen duten, ez da errespetu moral bat, errespetu inkonstiente bat, bere buruak ondo garatzen ari direlako, zainduak izan direlako, errespetatuak izan direlako, eta errespetatuak izan direnez, berak ere, barneratuta daukate, elkarrizketa zer dan, eta elkarrizketa ez dago elkarrizketari txandakatzerik ez badago, bien artean. Goazen aurrera, kode pribatutik, kode sozialera, ahozko hizkuntza. Gauzak ondo badoaz, bere garaian, bigarren urtearen hasieran gutxi bera, aho hizkuntza bereganatzeko irrika bizian ikusiko ditugu aurrak. Izan ere, aho hizkuntzaren abantaila ezerk ez duela berdintzen jabetuta, lehen bailen bereganatu nahiko dute giza komunikaziorako sortu den inventurik harrigarriena aho hizkuntza. Bere artean balio die, baina helduekin da ez. Ikaragarri dago jokoan aho hizkuntza bereganatze prozesu honetan. Aho hizkuntza komunikatzeko tresna harrigarria da. Baina komunikatzeko gogorik ez badago, aho hizkuntzaren balioa sentitzen ez bada, hizkuntza ez da behar bezala barneratuko. Barneratu diot eta ez ikasi. Eta kalitatezko aho hizkuntza ez bada ondo barneratzen, eskolako urte luzetako ibilbide kognitibo eta soziala arrisku larrian legoke. Ahozko hizkuntzaren gakoa aurre hizkuntzan dago, gorputzezko hizkuntzan, lehen urte terdian.
Orduan pizten baita aurrengan komunikatzeko grina, irrika, gogoa eta gozamena. Aho hizkuntzaren balioaz eta eraginkortasunaz konturatuko din arte, eta orduan lehenbailen bereganatu nahiko dute. Aho hizkuntza erabiltzen hasiala, gurasoekiko harremanak ere erabat aldatuko dira. Ordura arte gorputzak izandako protagonismoa gutxitzen hasiko da, gurasoen penaz eta dolorez. Motrizitatearen heldutasuna dela medio, gorputzak urrundu egingo dira, aldendu, baina aho hizkuntzak berlotuko ditu distantzian. Zorionez, ondo bidean, hizkuntzak goxatzen du banaketak edo separazioak, motrizitaren bitartez umeak separatzen hasten dira, urruntzen, gero eskolatzea dator, lehen eskolaratzeak. Zorionez, hizkuntza goxatzen lagunduko du banaketak eragindako distantziaren angustia. Sortutako angustiak eraginda, ausente dauden maitatuen barne irudiak oroitzapena gogora etorriko dira. Baina barne irudiei izenak edo hitzak erantziz gero, beste sendotasun bat eta egonkortasun bat irabaziko dute, angustia bera gutxituaz, amatxo, aitatxo, andereño. Barne irudia gehi hitza, adirazia gehi adierazlea, simbolismoaren ur sakonetan bete-betean murgilduta edo nola ere. Ausenteak barne irudiez eta bere izendatzeaz are eta presenteago bihurtzen dira. Ausentzia fisikoa irudipinezko eta hitzezko presentzia simbolikoa konpentsatzen du. Horregatik esaten da, aurre eskoletan da, gurasoak eta amak eta aitak edo bere ingurukoak izendatu behar direla, eta beraietaz hitz egin behar dela. Hau da, simbolikoki presente egin behar dira. Bosgarrenik, profesional erantzukizuna. Lehenengo erantzukizuna, aurren mintzaide edo interlokutore fidagarriak bihurtzea. Programa, metodo, protokolo, teoria eta teknika arranditsu ez haratago, detailetan dago gakoa, xehetasun txikietan. Haur txikiak hain heldugabeak beste on detaile niminuen menpe dira. Gure begiratzeko modua, hitz egiteko era, postura, tonua, erritmoa, besoetan hartzeko era, aldatzekoa, jaztekoa, batetik bestera eramatekoa, gurasoen besoetatik jasotzekoa. Lehen aurrek egindako guztia zentzuz beteta dagoela esan dudan bezalaxe, profesionalek egindako guztiak du aur bakoitzarentzako zentzu propioa eta unean unekoa. Horregatik dira garrantzitsua detaileak. Ez egiten dena gaiti bakarrik, egiten denaren zentzua gaiti baizik. Eta horixe da gakoa, profesionalek egiten dutena egiten dutela, egiten dutenaz gainera, egindakoak aurrentzako beti du zentzua. Profesionalen detaile guztiak bihurtzen ditu aurrak mezu, hizkuntza eta kode. Aurrak ere behatzaile eta itzultzaile ditugu. Gu behatzen gaituzten aurrak behatzen ditugu beti. Gu behatzen ditugu, baina gu ere bai. Profesionalak aurren ispilu diren neurrian dira aurrak ere profesionalen ispilu. Emakumeen kulturan batez ere orain arte behintzat, detaileek izan ohi dute garrantzia harremanetan. Sarritan erabakigarria. Ondo baino beto baitakite detailetan dagoela benetako mezua. Galdera bakarra ez da zer egin behar da horregin. Badago beste galdera bat, bestea bezain sakona, nola biziko dute aurrek guk egindakoa, hau da nola hartuko dute guk dagigunaren zentzua. Apur bat, txiki duzu? Nik bai. Bueno, inguruneak eskainetako detaile hauekin hasten dira osatzen aurrak bere lehen hiztegia. Hiztegia afektiboa zuzen ere, bere lehen kode pribatua eta propioa gerorain erabakigarria izango dena, eta inguruneari dagokio hiztegigintza honetan laguntzea. Bigarren zergina alduena aurra interlokutoretzat hartzea, mintzaidetzat. Hizkuntzaren ibilbidean, hizketan hasi baino lehen aurrek mezulari sentitu behar dute bere burua, erabateko mintzaide direla alegia.
Hau da guraso gehienek lortzen dutena, ia oharkabean. Profesionalen zeriginare oso antzerakoa behar du izan ere ustez, eurek ere kode pribatua sortzeari ere ekin beharko diote, haur bakoitzaren bakoiztasuna errespetatuz, haur bakoitzaren gorputz hizkuntza itzuliaz eta interpretatuaz. Demagun, negarrez dagoen haur bati profesionala hurbiltzen eta makurtzen zaiola, eta bi eskukin bere gerria bilduaz, aurpegira kezkatiz eta hitz goxoz esaten diola, gorputzez eta hitzez, ene ba, baina zer deu, zer gertatzen zaizu. Amatxorekin gogoratzen altzera, mina aldaukazu, jostailuak kendu aldizute, erori egin altzara, negarraren esanaiaren hipotesiak kontaezinak izan daitezke, baina denak negarraren zentzu bila. Hola, itzuliaz eta interpretatuaz, aurraren jarduerak, helduek gorputzez eta hitzez, 3 funtzio betetzen dituzue profesionalok. Bat, aurraren barne bizipenak aintzat hartuaz, aurra bera hartzen duzue aintzat, sujetutzat eta pertsonatzat. Aurrak hau esango luke, banaiz norbaitentzat. Bigarren funtzioa, aurrek bere bizipen propioen zentzua jasotzen dutelarik, bere barne psikikoa ordenatzen eta hobeto ezagutzen hasten dira. Aurrak bere golkorako esan dezake, orain hobeto ulertzen dut zer gertatzen ari zaidan. Triste nago, amorratuta nago, beldur naiz, auskalo. Eta hirugarrenik, orain artekoa gutxiez eta itzulpen lanari esker, aurraren bizipenak hobera aldatzea ere, lortzen da uste baino askoz gehiagotan, aurrak berriro ere, orain lasaiago sentitzen naiz. 3 dira baitere zentzuaren bilaketa nola ulertu, zentzua nola itzuli, nola interpretatu, 3 iturri dauzkagu, bat iragana, historia, kode pribat, orduarteko guk ezagutzen duguna, oraingo kontestua, norekin gertatu da, ze pasa da, baina bada beste 3. faktore bat erabakigarria izango dena. Aurrarekin bat egiteko gaitasuna edo empatia, sentiberatasuna, aurra bere barrutik sentitzeko gaitasuna alegia. Helduon identifikatzeko gaitasun honek ematen di aurrei sujetu bezala onartuak izatearen sentipena eta ez besteon irakaspenen objektu edo jomuga huts. Gurasoen eta profesionalen aurrarekin bat egiteko gaitasunari eskerrak, aurrei bestengana zabaltzeko, bestekin komunikatzeko eta hizkuntza bereganetzeko gogo areagotzen zaie, hizkuntza zale bihurtuaz. Oantxe, azkenekoa. Ibilbide honetan, umeek ez dituzte hitzak ikasten, ez dute hizkuntza ikasten, ume gehienek hazi egin nahi dute, haundi izan nahi dute, batzuk ez, baina gehiena bai, baina ez dakite nola. Eta eredu goze dira. Eta ze eredu edo ispilu hobeagorik maite eta miresten dituzten pertsonak baino, senitartekoak eta profesionalok. Zuek bezalakoak izan nahi dute, eta zuokin komunikatzeko irrikan daudenez, zuok egindakoak eta esandakoak bere garatu nahi dituzte, barneratu eta bere egin, zuongandik jasotako hizkuntza barne. Zerbaitek irabaztekotan zuen hizkuntzak irabaziko ditu. Zuen gorputz hizkuntzak eta zuen ahozko hizkuntzak, zuen ahozko hizkuntzaren distirak, vibrazioak, musikak eta eraginkortasunak. Baina aurrak helduokin identifikatuko badira, helduok bezala egingo badute, maitatuko bagaituzte, eredu imitagarriaren titulua irabazi beharra daukagu bere aurrean. Ez ditut berriro errepikatuko sinesgarritasunari buruz esandakoak. Bere gorputzezko edo haragizko hizkuntza onartua eta aitortua sentitu duten aurrek, ez dute inolako arazorik izango ahozko eta idatzizko hizkuntza bereganatzeko. Orduan, hizkuntzaren historia aurre hizkuntzarekin hasten da haragia hitz denekoarekin. Bestera batera esan da,
bere gertukoekin batera kode pribatu aberatsa osatzea lortu duten aurrek, ez dute inongo arazorik izango, gero bigarren urtetik aurrera hitzezko kode soziala ere bereganatzeko. Zuok, profesionalok, jakin ala ez, kontziente izan ala ez, une oro egiten duzuen lana da itzultzaile eta lotura lan hau. Ikusten duzunez ez dago ezertxore inventatu beharrik. Ez dago metodo mirakuluzkoren beharrik. Ez eta marketing garestien beharrik. Egiten den asko eta asko egiten da aipatu dudan bidetik, baina profesionalak garen heinean egiten duguna mai gaineratzera eta eztabaidatzera behartuta gaude. Eta horretan saiatu naiz, ez altzen alferrik izango, mila esker.